Leila. Orain dela 1970 urtean, ondala 50 urte, ikastola sortu zela, eta horregaitek daigera, ba, guzti hau ospatzen. Eta urte guztian zehar, ba, hortik hasita eta ekaina arte, gauza asko egingo ditugu, bai ikastolan, eta baita herrian ere. Eta gu bakarrik ez dugu parte hartuko, parte hartuko dute baita ere, ikasle horiak izan zirenak, guraso horiak, langile horiak, eta baita ere, noski, zuen gurasoak, eta gurena. Orduan, gaur pixka bat, kontatuko izu eta hasieran ikastolaren historia. Zer dakigu ikastolaren historia? Bate bate badaki zerbait? Beso batzuk ikusitu da txerta, askora egite batzuk. Bueno, ni azuko naiz eta gero zuek zuen artean kontatuko bezue, bale? Bueno, entzun, entzun. Begira, horrein dara 50 urte lehen esan dut ere, 1970 urtean, bi irakaslek, eta guraso batzuk, amets bat izan zuten. Egin nahi zuten, ikastola berri bat, berritzaile bat. Baina, pentsatu inbartzuten nola egin, eta nolako izango zen ikastola berri hori. Eta lehenengo, eta behin, pentsatu zuten, euskalduna izan behar da, euskeraz egiten duguna, zatoz gurekin, langilera, bai, klar, euskeraz egitera, baina orduan, hemen etzan euskera egiten barra kaletan, eta lehenengo gauza pentsatzen dugu behar zuten azan, euskera denok egitea. Bigarrena, denoi iriki izatea, berdin du, nor zatorren nondikan, ze arrazakoa, ze erlijiokoa, adimen, altukoa, bajukoa, arazo fisikoak edo ez, denei irikia, inor baztertuko ez zuena. Eta hirugarrenik ere, publikoa doainik izango zana, denontzako baliko zuna. Eta laugarrenik, parte hartzea eta demokrazia sustatuko zuena, denon artean erabakiak hartuko genituena. Eta azkenik, eta bosgarrenik, ingurarekin ba, harreman estua izango zuena eta errespetu izango zuena. Horregatik guk ikastolaren egiten ditugu hanbeste irtera, utenera ikustera, benetan gauzen hori egiten diran eta ikastera kanpora ere atatzen dira horregatik askotan. Eta orduan, nik kontatu bizuet, imaginatzen da zuen bakoitzak lehenengo eskola horrek zenbat gela zituen eta zenbat ikasle? Ez, ez. Ba, zeukan gela bakarra eta 8 edo 9 irakasle bakarrik. Hoi ikasle bakarrik, irakasle ez. Bi irakasle zian eta 8 edo 9 ikasle. Eta pixkanaka, haunditzen joan zan, eta auzo bakoitzean, Floridan, Lizeagan, Arriatxun, Osinagan, hasi ziren eskola berria egiten, eskola barreiatzen. Eta pixkanaka urtero gela berri bat, eta besta gela berri bat. Eta azkenean ikastola zen puzle handi bat bezala, herri guztian barreiatu bat. Eta momentu batean pentsatu zuten, buf, hau behilegi da, hau denak aparte behar dugu batenan pixkat elkarrekin egotea eta eraikin desente bat. Eta 1980 urtean, hemen, ikastor hemen, erranien ospatu zen, ba, ikastoren festa kilometroak, eta guraso asko, eta irakasle asko, lan pila bat egin zuten, eta han atera zuten diruarekin, ba, lortu zen dirua, hemengo lurrak erosteko, laubietako lurrak erosteko, eta gero, jende askoren laguntzarekin, eta udaletxean laguntzarekin hau ere egizen, lehen eskuntzarako. Baina horrezkuntzako abadak izan nuntzen den. Inorke entzun du Hernanin hotel zar bat zehola para hori zena zuela kanpo santuan. Uste eta besti batean zerbait esaten duela, ez da? Bueno, barrezkuntzakoak inbiritan, zer den? Oh, laudietakoa lehen eskuntzakoa denak, joa, zer ekin dutalean, eta guztzer. Eta antzuten ere ekin zarratean. Eta azkenean, handi bi urtea lortu zen, meabe. Eta meabe egin zuten, baina meabe ere txikia gelitu zitzaigun.
Eta azkenean, bost urtekoa, bide bietara, lortu gero beste bideetan, beste eraikin bat, guraso laguntzarekin beti, eta han kokatu ziren. Eta gaur egun ezautze dezutena, nori esker izan du da ba? Ba, gurasoa, irakazleak, itekazak, urte askotan, lan egin duten horri esker. Orduan guzti horientzat, lan guzti hori egin zuten denentzat, txalo bero bat eskatzen dizuet. Venga, fuerte! Eta hemen dikana horrela zer? Hemen dikana horrela zer? Ba, zuen zerate, atzeti zatoztenak eta zuen ondorengoak, zuek ingo zute eskola, eta zuek ingo zute urrungo ikastolaren historia jarretu. Bai, bueno, guzti hori entzun ondoren, historia pixka bat, jarri maren hone, ba, hasiko geraia festarekin. Eta ziur oso ondo pasako dugu laren. Bueno, lehenengo, hasiko gera, bigarren eta lehenengo mailakoen, ba, ikasle ordezkariak joko dira honela, holtzara, eta beraiek, ba, asmatu dituzten leloak eta entzungo ditugu. Mesedez, hilo, Axel Lamoda lehenengoa, Ekaen Arkizia lehenengo de, Joseba Nabia lehenengo de, bigarrenako, Jare Elizondo, bigarren beko Neuen Sánchez eta bigarren beko Zarazugu. Txarra batera egurentza, duna! Ilusioz beste hon da ama.
berrogeita mar urte, ea iristen zaren neun arte. Bi urtekin hasi gara, eta ez dut bukatu, hemen ikasi una ez dut aztuko. Langile doazte hartzen, baina gubeti ikasten, zortzi behatzi hamar, haupa langile berrogeita mar! Eta guan denok, alkarrekin abestu gehiago. Zorionak zuri, zorionak beti, Bueno, eta orain, lehenengo eta bigarren mailakoa. Yeah.
todo lo sé.